Ea azido base balorazio bat ulertzen dugun. Bueno, balorazioak dira prozedura esperimentalak. Eta azido eta baseen artean denean, neutralizazio erreakzioan oinarrituta egongo da. Hm? Hau da, neutralizazio bat izango dugu. Kasu honetan, base bat, hemen daukaguna, eta azido bat buretan daukaguna. Eta sortzen da bakoitzaren konjokatua. Azidoaren base konjokatua eta basearen azido konjokatua. Normalean, Erlenmeyerrean ez ezaguna jartzen da eta ezaguna dena buretan alderantziz ere izan daiteke. Orduan, ikusiko dugu zer gertatzen den. Guk ez dakigu honen kontzentrazioa, vale? Hau da, ez dakiguna. Baina hau bai, hau ezaguna da. Beraz, ona Erlenmeyerrean botatzen dugu, base ez ezagun horren, edo kontzentrazio ez ezagun horretako kantitate bat, eta beraz, hemen izango duguna izango da kantitate bat. Kantitate bat, base kantitate bat. Vale. Eta hasiera batean ez daukagu ezer honen ez dugu ezer bota. Beraz, hemen daukaguna bakarri da hau. Zer gertatuko da? Gu hasiko gara botatzen. Hasiko gara hemen azido botatzen, azido pizka bat botatzen dugunean. Ja, honela, azido botako dugu, azido kantitate bat, eta azido kantitate honek base kantitate batekin erreakzionatuko du, kasu honetan moletan ari gara, kantitate berdinarekin, eta sortuko da, honen kantitate bat, kantitate berdina, eta honen beste kantitate berdina. Ez tekion behar dira kontuan izanik. Hemen bi izango balitz, adibidez, hemen bikoitza sortuko litzateke. Baina ez da hori. Kasu honetan. Baina izan daiteke. Beraz orain daukagu, hasieran zegoena hasieran zegoena baino gutxiago, hau gastatu delako, hau ez dago, ze bota dugunean honekin erreakzionatu du, eta hauek sortu dira. Vale. Gehiago botatzen dugu, eta beraz, beste kantitate bat, eta ona heldu bezain laster, erreakzionatzen du basearekin, eta kantitate hauek desagertzen dira, eta hauek sortu. Eta biak kantitate berdinean egongo dira. Kontua da, denbora honetan, guztian, denbora osoan, hemen daukagun pH basikoa da. Zergatik hau base bat delako, eta hemen zer daukagu, basea daukagu, azidorik ez dago, zergatik erreakzionatzen duelako, eta ona pasatzen delako. Baina hemen denbora osoan, basea daukagunez, pH basikoa. Jarraituko dugu botatzen, hemen gero eta kantitate gehiago, baina, klaro, kantitate hauek, ona bota bezain laster, desagertzen dira, honekin erreakzionatzen duelako, eta hauek sortzen dira. Eta denbora osoan, pH-a basikoa, zergatik? Hemen basea daukagulako, azidorik ez dago, hau ez dago, erreakzionatu du, eta hau ona pasatu da honekin. Hori noiz arte gertatuko da? Gertatuko da hemen basea dagoen bitartean. Hau da, botatzen jarraituko dugu, eta helduko da momentu bat, hau eta hau berdinak izan direla, moletan, eta beraz, zer gelditzen zaigu hemen? Hemen, orain, justu momentu honetan, ez dago ez azidorik, ez baserik. Biak agortu dira. Biak. Bale? Bai hau eta bai hau, biak agortu dira. Eta daukaguna da,
soilik hemen ez dago ezer, eta hemen ez dago ezer. Vale? Eta orain jarraitzen badugu botatzen jarraitzen badugu, zer gertatuko da? Ba, hemen ja geratuko dela, eta hemen gero eta ja erreakziorik ez dagongo, zergatik? Ba, hau agortu delako. Eta egongo dira, denbora osoan, ba, ja, gero eta gehiago botatzen badugu, gero eta gehiago botatzen badugu, a ber, ea konpontzen dudan, venga. Gero eta gehiago botatzen badugu, ba, hemen gero eta gehiago gongo da. Eta orain pH-a zelakoa da? Ba, pH azido. Zergatik? Baina, baserik ez dagoelako. Bakarrik dago azidoa. Eta ja, hauek ez dira gehiago sortuko. Zergatik? Ba, basea agortu delako. Bueno, orduan, guri balorazio honetan zer interesatzen zaigu? Ba, justu interesatzen zaiguna da puntu hau lortzea. Hau da, hemen bota dugun azido molak zeuden base molen kantitate berdina izatea da. Ordan, azido botatzen egon garenean hasieran pH-a basikoa zen. pH zazpi baino zen, zazpi baino gehiago. Pizkanaka jaizten joan da, eta heldu da momentu bat, ja, hauek berdinak izan direla. Vale? Eta ja, azidoa botatzen jarraitzen badugu, ja, pH-a azidoa bihurtuko da. Orduan, hemen, aipatu dugun egoera, gertatu da. Hasieran soberan zegoena zen basikoa, hauze. Gero, heldu da momentu bat hauek berdinak izan direla, eta ondoren soberan egon dena azidoa izan dela. Bueno, ba, hori da erreakzio batean gertatzen dena. Baina balorazio batean, prozedura esperimentalak helburua dauka. Zein da helburua? Ba, hemen dagoen disoluzioaren kontzentrazioa jakitea. Eta horretarako puntu hau ezagutu behar dugu. Eta puntu horren izena baliokidetza puntua da. Baliokidetza puntua. Arazoa da, nola jakin noiz heltzen garen puntu honetara. Hori da arazoa. Bueno, horretarako bi modu ditugu. Alde batetik, balorazio kurba egin daitekena, bai, balorazio kurba egiten badugu, balorazio kurba egiten badugu, hauze litzateke, ba, hasieran pH azidoa zen, parkatu basikoa zen, ba, hemen egongo litzateke, hau, hemen volumena baldin bada, botatako azido volumena, ba, pH-a hemen, ba, hasieran basikoa zen, pH-a basikoa zen, botatzen egon gara, azidoa eta pizkanaka basiko bihurtzen joaten zen, bai? Honelako zerbait, eta momentu batean, ba, horrela egingo luke eta jarraitu, bai? Ba, justu puntu hau, inflexio puntua, hau da, justu baliokidetza puntua. Hau, hemen, pH honi, ba, baliokidetza pH ditu dizaiokegu, eta hau da, ba, gastatuko dugun volumena. Puntu honetan, bien molak berdinak dira.
estekometria kontuan izanik, estekometria bi bat balitz, bata bestearen bikoitza. Bien molak berdinak dira. Ordan, balorazioko egiten badugu, bota behar dugu hau guztia, bota behar dugu, bai? Ikusteko zein den inflexio puntua. Ez badugu balorazioa erabiltzen, balorazio kurba erabiltzen, orduan, erabiliko duguna izango da, erabiliko duguna izango dira adierazleak. Zertarako dira adierazleak? Bakar dira, sustantzia batzuk haien kolore aldatzen dutena pH-aren arabera. Orduan, guk lotu behar dugu adierazle bat bere kolorea aldaketa une honetan gertatzeko. Vale? Hau da, eta hemen baliokidetza puntuaren pH-aren azterketa oso importantea da. Hau da, jakitea zelako pH egongo den baliokidetza puntu honetan. Esaten genuen aurreko honetan. Bi hauek, azidoa eta basea biak sendoak badira, bere haien konjokatuak biak oso ahulak izango dira, beraz, ez dute pH-ean eraginik izango, eta momentu honetan pH-a 7 izango da. Zer egin beharko genuke? Bi hauek sendoak badira, bilatu beharko genuke adierazle bat, hemen pH 7 baldin bada, adierazle bat bere kolore aldaketa pH 7 denean gertatzeko. Vale? Hauek biak sendoak badira. Bueno, eta bata ahula baldin bada, orduan, ikusi behar dugu zer gertatuko den. Claro, momentu honetan, une honetan ez dago ez azidorik ez baserik, bien konjokatuak daude. Orduan, pentsasagun base hau ahula zela. Bueno, eta azidoa sendoa. Hau oso ahula izango da, beraz ez du pH-an eraginik, eta hau ahula da, baina azidoa da, beraz, azidoa denez, baliokidetza puntu honen pH-a azido izango da. Zer bilatu beharko genuke? Kasu honetan pH 7 azpitik aldaketa duen adierazle bat bilatu beharko genuke. Hori izango litzateke zergatik. Honek baldintzatzen duelako. Kontrakoa bada? Pentsa ezagun azidoa ahula dela, azido hau ahula dela eta basea sendoa. Orduan, honek ez du eraginik izango, baina honek bai. Eta hau base konjokatua da, beraz, basea pH basiko sortuko luke, beraz, azido ahula baldin bada, bere base konjokatuak aginduko du baliokidetza puntuan. Gero pasatzen bagara, ez. Eta baliokidetza puntuan, hau basikoa denez, orduan, pH-a 7 baino handiago izango litzateke. Zer beharko genuke? pH 7 baino gehiagotan aldatzen duen adierazle bat bilatu beharko genuke. Eta hori, datua izango litzateke. Ez duzu ezertan jakin behar zein adierazlek aldatzen duen pH baten edo bestean. Hau, kualitatiboki bakarrik aztertu dugu. Kalkulu matematikoak ere egin daitezke. Zehazki jakiteko pH-a 8,2 edo 11,3 izango den jakiteko. Eta orduan, igual egokiago izango da adierazle bat 7,3an edo 8,2an aldatzen duena, 12an aldatzen duena baino, edo alderantziz. Baina guk bakarrik kualitatiboki ikusi dugunez, bakarrik jakin behar dugu zein izan daitekeen edo nolako izan daitekeen baliokidetza puntu honen pH hori. Eta horretarako hemen sortzen diren hauek
aztertu behar ditugu. Zergatik, baliokidetza puntuan ez dagoelako ez bata eta ez bestea kantitate estekiometrikoetan gehitu ditugulako. Vale? Eta orduan, punto hau zertarako balio zaigu? Ba, momentu honetan guk kolore aldaketa ikusten dugunean hemen ikusiko dugu zenbat baloratzaile gastatu dugun. Zenbat baloratzaile gastatu dugun. Eta hemen volumen hau hartuko genuke gero kalkulu estekiometrikoa egiteko. Ze bi hauen kontzentrazioak ikusita, honen kontzentrazioa eta volumena jakinda, jakin dezakegu honen volumena. Volumena ez kontzentrazioa. Eta ja kalkuluak, kalkulu estekiometrikoak dira besterik gabe. Hau ezaguna, bai volumena, bai kontzentrazioa, hau volumena ezaguna, baina kontzentrazioa ez ezaguna. Eta hori da jakin nahi duguna, honen kontzentrazioa. Bai, eta kalkulu estekiometriko normalak izango lirateke. Ea honela argitu dugun.